Kermanen lagun berria. Egon, etorri azkar, etorri azkar. Zatoz hona, zatoz azkar. Bueno, ba egon geldik, zaude hor, zaude, txiki, zaude hor. Ai, ai. Mikel Pablo, hartu duzu telefonoa. Hartu telefonoa oraintxe bertan. Garaia zan, Mikel Pablo, entzun, entzuidazu ondo. Ez naiz zure txakurrarekin moldatzen. Zuk badakizu niri txakurrek beldurra ematen didatela, eh? Eta ez da erreza, ze pentsua eman diot, baina ez du jan nahi. Ah, eta itxaron apur batean, itxaron apur batean eta entzun zazu azkena. Nire ohean sartu da. Etortzen zara oraintxe bertan txakurraren bila. Ez, ez moztu, eh? Aizu, ez Zoaz pikutara! Barkatu, Andre, eh? Ez zen zuretzako, Mikel Pablorekin. Ez, tranquil, tranquil. Ah. Kerman gaur bere lagun Mikel Pabloren txakurrari aginduak ematen aritu da Mungiako kaleetan. Horretarako, behin eta berriro, aginterako moduak erabili ditu. Zatoz hona. Egon geldi. Ez mugitu. Zoaz pikutara. Ez egin horrelakorik. Aizu, zuk txakurra duzu? Ez nik, baina nire alabak deko. Agian lagundu ahal didazu ze txakurra hau ez da nirea, eh? Ah, Da, lagun batena da, Mikel Pablorena, eta txakurra zaindu esan dit. Eta noski, eta ni txakurrekin oso gaizki moldatzen naiz. Eta nik esan diot Mikel Pablori niri txakurra ez uzteko, eh? Baina niri zaila iruditzen zait, eh? Ze beitu, Mikel Pablok esan dit pentsua emateko, eh? Baina nik ematen diot pentsua eta ez du jan nahi. Ah, ez? Ez? Eta gero beste gauza bat, zuk noiz ateratzen duzu kalera txakurra? Ba, bueno, egunero ateratzen dut nik. Ez que Mikel Pablok esan dit egunean 3 aldiz ateratzeko. Baina nik ateratzen dut eta nik uste dut nirekin aspertu egiten dela. Beitu, Bai. adibidez, esan dit Mikel Pablok pilotarekin jolasteko ere, pilota emateko, baina beitu, nik ematen diot pilota txiki, jolastu pilotarekin, eh? Jolastu, txiki, txiki, pilota, ez du kasu egiten. Mikel Pablok ze agindu dion kontatu dio Kermanek kaleko Andreari. Mikel Pablok txakurrari pentsua emateko esan dio, txakurra egunean 3 aldiz kalera ateratzeko eta harekin jolasteko. Oso ondo, txiki, oso ondo, hori bai. Bet, hombre, zu berriro, Andre zatoz, zatoz. Begira zer lortu dugu, begira. Txakurra tripetatik ba arin, Arin. eh? Bai, bai. Eta? Eta orain zer egingo dut orain horrekin? Ez duzu ekarri boltsarik edo Bai, bueno, papela? hemen daukat Ah, edo zapia, eh? Zapia, bai. Bueno, hau ba, hartu eta Bueno. bota Bueno, papelontzi, honekin eh? hartuko Bai, dut, eh? baina eron behar duzu beti boltsa bat eta hartu Bai. eta gero bota papelontxira. Ez que niri Mikel Pablok esan dit, ba, kontuz ibili. Eta, ba, txakurraren, zerak, ba, jasotzeko, Bai, bai, jasotzeko. bai, bai, ondo. Eta orain goaz, ba, paseoa egitera, eh? Ze Mikel Pablok esan dit txakurrarekin asko ibiltzeko, eh? Bai, bai, bai. bai. Zu asko, paseatzen duzu txakurrarekin? Bueno, ni ez, sarriten, nire alaba etortzen da. Ez que ni, euskara ikaslea naiz eta irakasleak esaten digu asko praktikatzeko, Ba, claro, eh? bai, bai. Mintzatzeko. Bai. Zuk praktikatzen duzu? Bai, ba, etxekokaz eta lagunekaz be bai. Ah, ze ondo. Ba, hemendik aurrera etortzen garenean txakurraren... Ah, txakurra! Nun sartu da txakur? Zatoz hona, etorri, etorri, etorri da, zatoz. A ze nolako komeriak izan dituen Kermanek Mungiako kaleetan bere lagunaren txakurrarekin. Bueno, argi geratu da txakurrak jaramonik ere ez diola egin, baina hala eta guztiz ere Kermanek aginduak eman dizkio. Zatoz hona, egon geldi, ez mugitu edo ez egin horrelakorik. Gainera, Mikel Pablok bere lagunak ere aginduak eman dizkio Kermani. Txakurrari pentsua emateko, egunean 3 aldiz kalera ateratzeko eta txakurrarekin jolasteko agindu dio. Nik ere zuri beste agindu txiki bat emango dizut uzten badidazu, euskeraz mintzatzeko. Ados? Ba badakizu, honekin edo harekin, baina egin..